Nafarroko iparraldeko bailara menditsuak, Oian Ezeak, Errekak, erdialdeko Eliza Romanikoak, Doneiako ebidea, hegoaldeko Baratzak edo eta Basamortua, Nafarroko paisai kulturalak anitzak eta aberatsak dira. Saio hontan, oinezko ibilbide ezberdinak eginen ditugu Nafarroko paisaia eta kultura ezagutzeko. Gaur Baztanen gaude eta Elizondoko herria ezagutuko dugu. Baztango bailarak 15 herri ditu eta Elizondoko herria da herri hauetatik handiena, biztanle gehien dituenak eta gainera baita bailaren erdi-erdian dago. Naiz eta Baztan hiribururik ez eduki, hemen Elizondon biltzen dira alde batetik zerbitzu gehienak, baita bertako komertzioa, eta hemen daukagun eraikin hau, etxe hau, Baztango udaletxea. Ez da Elizondoko udaletxea, baizik eta Baztangoa, 15 herriek biltzen dituen udaletxea. Baztango funtzionamendua arras konplexua da eta baita ere arras zaharra. 15 herri dira, baina 15 herri hauek herrialde bakarra osatzen dute. Hemengo eraikin hontan dago bai Baztango udaletxea, baina batez ere Baztango batzar nagusia. Batzar nagusia historikoki izan da hemengo erakunde nagusia. Batzar nagusian parte hartzen dute bai udaletxea, hau da alkatea eta zinegotziak, baina baita herri bakotxak dauka bere alkatea eta baita lau juntero ere. Batzar nagusian erabakitzen diren gaiak batez ere dira bertako komunalekin, herri lurrekin daukaten harremana. Hau da, kontutan izanta, Baztango azalera gehiena 80%, baina gehiago herri lurrak direla, pistak, oianak, baita ere bazkalekuak, gai guzti hauek hemen bertan erabakitzen dira. Erran bezala, batzar nagusian erabakitzen diren gaiak, batez ere herri lurrekin lotura daukaten gaiak, hauek denak hemen erabakitzen dira, baina hemen erabaki baino lehen, lehenbizik herriko alkateak behar dute batzarreak antolatu eta batzarreetan herri bakotxak erabakitzen du, ematen du bere iritzia. Herriko alkateak 2 urtero erabakitzen dira edo hautatzen dira, batez ere Eguberri galdera, eta geroia urtean zehar gutxienez 4 batzar antolatzen dituzte. Erran bezala, funtzionamendua nahiko konplexua da, eta gainera zaharra. Guk badakigu, erdi aroan ziren olako ordenantzak, hau da, bailara eta bailarako herri lurrak, nolabait ere, horren funtzionamendua bideratzeko ordenantzak, eta hau baita ere lotura zuzena dauka Baztango nobleziarekin. Alde batetik, ez bakarrik bailara, baizik eta Baztango barride guztiak erdi arotik aintzin nobleak ziren, hidalgoak ziren. Gu dakigunez, armarria, orduan Baztango armarria, dameroa, hau izanen zen Baztandarron guztion armarria. Badaude koindari ezberdinak, diote armarri hau Navas de Tolosako batailan irabazitako tituloa izan zela, badaude baita beste koindari batzuk, baina guk gaur dakiguna da batez ere 14. mendean epaiketa bat egon zen, Baztandarrok bildu ginen eta erregaren kontra, Nafarroko erregaren kontra pleiteatu zuten. Pleito hortan, kontutan izanta, garai hortan, erdi aroan, Baztango bailara ia dena oiana zela,
Oihana horietan batez ere zerriak zaukaten bertako barrideak, eta zerri horiek oihanan edukitzagatik zergak ordaindu behar zituzten. Baztandarrak, baztango biztanleak ez zuten hori nahi, erregaren kontra pleiteatu zuten, irabazi eta geroztik dakigunez erregeak bertako lur guztiak herri lurrak bihurtu ziren eta gainera baita geroztik daukagu noblezia titulu hori eta gure armarria. Kontutan izanta nobleak izatean denak gutienez barrideak, zetaz gero ziren biztanleak ere, baina batez ere barrideak zaukaten armarria, baztango armarria etxean jartzeko eskubidea, ia etxe guztietan, baztango etxe gehienetan, armarria ikusten dugu. Baztango udaletxea, 17. mendeko eraikina da, naiz eta hurrengo mendeetan baita leiho gehiago jarri zizkioten eta berriki ere baita obrak egin dira barrukaldean. Eraikina 17. mendekoa da, erran bezala, eta Elizondoko plaza aintzinean dago. Elizondoko plaza gaur egun erabat berrituta dagoena, garai batean zen plaza luze bat, eta hemen bertako plaza gehienak bezala funtzio ezberdinak betetzen zituen. Alde batetik, funtzio soziala, hau da, jendea hemen biltzen zen, baita merkatuak eta feriak eta ospatzeko. Bestaldetik, erlijiosoa, hemen ondoan zegoen orain dela gutxi arte Elizondoko eliza, eta baita ere kirolarekin harreman zuzena zaukan plaza. Kontutan izanta, baztanen gaur egun eta baita garai batean Euskal Herri osoan kirol nagusiena laxoa zen. Laxoa Euskal pilotan dagoen modalitate zaharrena da. 18. mendean ia Euskal Herri osoan jolasten zen, eta gaur egun bakarrik Baztan-Malerrekan jolasten da. Batez ere, Iruritako herrian, Arraio zen, eta gero ja Malerrekan, bai Donesteben eta baita Ohitzen ere. Laxoa da nolabait ere tenisaren arbaso zahar bat, non eta garai batean baita ez zen frontoirik, ez zen frontoiarik erabiltzen, ez zen paretarik erabiltzen, baizik eta plaza luzea zen. Plaza luze bat, talde bakotxak dauka 4 kirolari edo 4 jokalari, eta orduan 4 jokalariak jartzen dira plazaren alde batean eta beste 4 berriz bestean. Hementxe bertan jartzen zen sakea egiten duen jokalaria. Sakea, kontutan izanta, nola daukaten olako larruzko guante bat, eta orduan hementxe botarri hau zen batez ere pilota botatzeko, eta gero ja botea egitean pilota ja ateratzeko. Laxoa, arraskirol konplexua da baita ere, zaila da pixka bat asmentan ulertzeko, eta gero ja baginun beste modalitate bat gaur egun ere oraindik jokatzen dena, pasaka dena. Pasaka, asmentan, olako arkupetan jolasten zen. Hemen adibidez, udaletxeko arkupeetan, sare bat jartzen zen erdian, eta orduan sarean erabilita baita bi talde, eta tenisaren antzeko joko bat da.
Erdi Aroan, Elizondoko bi karrika nagusiak Baztan ibaiaren bi ertzetan ziren. Alde batetik, daukagu hemen Baztan ibaia. Baztan ibaia gero Baztan zerkatuta ondoren Bidasoa ibaia izena duena. Eta alde batean daukagu gaur egungo Braulio Iriarte karrika, garai batean Eguzkialde karrika. Eta beste aldean berriz daukagu Jaime Urrutia karrika, lehenago karrika nagusia. Gaur egun, badago beste karrika nagusi bat, 1850ean errepide berria egin zuten, eta errepide berria Jaime Urrutiaren beste aldean egin zuten. Eta errepidea Gibileko aldetik, nolabait ere Jaime Urrutiaren karrikaren Gibileko aldetik egitean, hor Santiago karrika sortu zen. Oraintxe bertan, Arizkunenean gaude, Arizkunenea gaur egun Baztango kulturretxea, eta hemen ikusten dugu olako erekin erraldoia. Kontutan izan behar dugu Baztango barrideak nobleak zirenez, hemen berez azkenian nobleak denak ziren. Baina gero berriz batzuk hemendik aterata, batez ere 18. mendean, Madridera, Ameriketara joan ziren, eta titulu hori, noblezia hori, horrekin lortu zuten olako mai soziala edo mai batez ere ekonomikoan igotzea. Hau da, hidalgoak ziren, hidalgoak zen nahiko titulo bajua zen, baino nobleak ziren. Eta noblezia hori erabili zuten, adibidez, Madridera ganta, Madrigo gortetan sartzea, eta sartu ondoren gehienak politikoak izan ziren, eta batez ere enpresarioak. Azken finean, hemengo noblezia, ez zen Kastillako noblezia bezala. Kastillako nobleziak denak jauntxoak ziren, lur eremu erraldoiak zituzten, eta beraiek hainbat rentak zituzten. Hemen berriz ez. Hemen dena herri lurrak ziren, eta hemen azkenian, naiz eta nobleak izan, lan egiten zuten. Eta ez lan bakarrik, baiz eta gainera, zaukaten olako mentalidade nahiko aurreratsua garai horietan. Horrela, adibidez, Juan de Goyenetxe, Arizkunen sortu zen, ez zen seme zaharrena, orduen ez zuen berak gero etxea bere izanen, eta orduan ikasketak egin ondoren, Madridera joan, Madrilen sartu zen gortetan, berak bankero bezala, baita enpresario bezala eta baita politiko bezala. Kontutan izanta, berak ministro bezala, berak aukeratzen zituen ze enpresak egin behar zituzten hainbat gauz, jakin eta gainera bera ere bazituela enpresa ezberdinak, azkenian berak bere enpresak aukeratzen zituen eta horrela kriston dirutza lortu zuen. Gehienak hola lortu zuten diru pila bat, batez ere Madriden, zertaz gainera egonta gortetan eta erakarri zituzten hainbat Baztango barride. Horregatik, Baztango etxeak, etxe erraldoiak dira eta gehienak 18. mendekoak dira. 18. mendean, hainbat barride Madriden bizi ziren, baita Ameriketan ere, eta dirua bidaltzen zuten beren sortetxea berritzeko eta hunditzeko. Eta kasu honetan gainera, etxe honetan, eredu argi bat daukagu. Miguel d'Arizkun, Arozaneako jauregian sortu zen, eta Madridera ganta ondoren, hor aberastu zenean, bueltatu zen Baztanera, eta Baztanen bere sortetxea konpontu zuen, baina baita etxe erraldoi hau eraiki zuen. Berez, etxe hau, nahiz eta beti
deitzen zaio Arizkuneneako jauregia, ez dauka jauregiaren titulua. Jauregiaren titulua bere sortetxea dauka, Arozenea. Hemen berriz daukaguna da etxe haundi bat, eta gainera hemen jarraitzen diren ereduak, hemen guztien diren leihoak, ateak, baita planta eta hemengo patioan ere, hemen aurkitzen dugu eredu bat Frantziatik ekarritakoa, hotelaren eredua, ziur ere Madriden, hor hainbat artista eta hainbat arkitekto frantsesak eta italiarrak hor zirenez, segurazki ere hauetako bati eskatu zion proiektu hau egitea. Elizondoko eliza, nahiko eliz modernoa da, 1923an eraiki zuten, eta gainera Santiago karrikan kokatuta dago. Berriz, Erdi Aroko eliza, lehenagoko karrika nagusian zegoen, hau da, gaur egungo Jaime Urrutia karrikan, 1913ko uholdeanen ondorio bat, eliza nahiko gaizki zegoen, naiz eta gero berriz dena konpondu, bere kotxea, garai hortako parrokoa, erabaki zuen eliz berri bat eraikitzea. Ez hori bakarrik, Erdi Aroko eliza bota zuten, eta berez elizonen eskuineko dorrea, elizarraren dorrea da. Harri guztiak desmontatu ondoren, berriro hemen eraiki zuten. Berriz fatxadan baita estilo ezberdinak nahasten dira, eta ezkerreko dorrea, dorre originalaren kopia bat da. Berez, ezkerreko dorreak ez dauka ez erlojurik, ez da ezkilarik ere. Jakinta eskuinekoa originala dela, pixka bat asimetrikoa gelditzen zen eliza, eta Braulio Iriartek, hemengo bertako indiano batek, ezkerreko dorrea ordaindu zuen. Erran bezala, elizontan estilo ezberdinak nahasten dira. Kasu hontan adibidez, hemen ikusten ditugun arkupe hauek edo arko hauek, Urdazubiko monastegi zaharraren, klastroparen kopia bat izanen zen. Kasu hontan, Urdazubiko klaustroa edo klastropea 16. mendekoa da. Elizaren orategian baita eskultura modernoak aurkitzen ditugu. Alde batetik daukagu hemengo eskultura hau, Xabier Santxotenak egindako eskultura bat da, eta gero baita ere daukagu Jorge Oteitzaren kubo metafisiko bat. Lehen aipatu bezala, gaur egungo eliza, eliz modernoa da, 1923an eraiki zuten, eta elizaharra berez hemen bertan zegoen. Han daukagu herriko plaza, eta hemen berriz lehenagoko karrika nagusia, gaur egungo Jaime Urrutia karrika. Eliza hor zegoen, baina 1913an uholdeak egon ziren, nahiko larriak izan ziren, eta uholdearen ondorioa izan zen bertako etxe batzuk uholdeak bota zituen, eta eliza ere nahiko gaizki egoera txarran gelditu zen. Naiz eta eliza hori konpondu, hala ere erabaki zuten eliza botatzea eta gaur egungo eliza eraikitzea. Hemen ditugun etxe hauet artean, hemen dago Seroraren etxea, hau da elizak gordetzen zuen emakumearen etxea, eta hementxe etxe hontan daukagu plaka bat non eta ikusten den noraino iritsi ziren
Baztango ibaiaren urak 1913ko ekainaren 2an. Jaime Urrutia karrikan, lehenauko karrika nagusian, holako brontzezko kontxa batzuk aurkitzen ditugu. Berez, hemendik pasatzen zen lehenagoko Doneiakoe bidea, Baztango Doneiakoe bidea. Gaur egun berriz ere erromesak erabiltzen ari dira gero eta gehiago. Kontutan izanta Elizondo Baztango bailararen erdi-erdian dagoela, lehenako errepidea, hau da, Iruñatik Baionara joatzen zen errepidea, karrika nagusia zeharkatzen zuen. Berez, hemen aurkitzen dugu Ospital Zarrea Ospitalenea. Ospitalenea zen olako eraikin bat, gaur egun erabat berrituta dagoena, baina garai batean eraikin hontan erromesak aukera zaukaten lo egiteko eta bazkaltzeko. Hemen daukagu Arozarena jauregia. Hemen sortu zen Miguel Darizkun eta beragia baztandik atrazenean Madriden aberastuta ondoren dirua bidali zuen bere sortetxea konpontzeko. Ez hori bakarrik, baizik eta gero ja Arizkunenea erekiko du. Horregatik, Arizkunenea etxe handi bat da, ez da jauregi bat, berez jauregia titulua daukan etxea, hau da Arozarena. Eta gainera, baita dauka bere armarria. Ez da Baztango armarria bakarrik. Kasu hontan, Miguel Darizkun Madriden karrera egin zuen eta erregeak arma gehiago oparitu zizkion. Ez bakarrik, kasu hontan, ez da bakarrik Baztango dameroa, baizik eta baita badauka adibidez kainoi bat, banda bat eta 2 izar. Baita dauka Santiagoko gurutzea. Santiagoko gurutzea berak lortu zuen Santiagoko zalduna izatea. Baztanen, hainbat barride lortu zuten titulu hori. Jakin eta denak hidalgoak zirela, nobleak, baina noble arras xumeak edo bajuak, gehienak saiatu ziren eta kasu gehienetan ere lortu zuten Santiagoko zaldunak izatea. Santiagoko zaldunak izateko batez ere erregeari opariak eta egiten zizkioten. Elizondoko herrian, baita Baztango bertze herrietan ere, etxeak bananduak daude. Hau da, etxe batetik bertzera badaude olako utxuneak, olako estrakak. Estraka hauek kontu legala bat da. Etxeak ezin dira bat bertzerakin lotutak egon, baizik eta beti egon behar da olako utxunea, eta gainera nolabait ere etxe baten teilatua ezin da beste etxe baten teilatupean sartu. Jaime Urrutia karrikan, lehenagoko karrika nagusian, aurkitzen ditugu hemengo arkupe hauek. Arkupe hauek batez ere bazaukaten bere funtzioa. 5 etxe dira, 5 etxe hauek nolabait ere hemengo zati hau partekatzen dute, eta arkupeak bere funtzioa batez ere zen merkatuarena. Hemen ospatzen zen merkatua, honat etortzen ziren bertako inguruko baserritarrak batez ere, baserritarrak beren produktuekin eta hementxe bertan saltzen zuten beren produktuak. 20. mende hasieran, Javier Ziga margolariak arkupe hauek margotu zituen eta berez margonen gai nagusia Elizondoko merkatua da.
baita bere izenburua ere. Mila 1850an, errepide berria eraikitzen dute, eta errepidea ja ez da lehenauko karrika nagusitik pasatzen, baizik eta etxe hauen atzekaldetik pasatzen da. Horregatik daukagu oraintxe gaur egun pasaleku bat. Pasaleku hau Asmentan zen etxe honen ate nagusia, hor Jaime Urrutian dagoen atea, eta hemen bertan daukagun ate hau berriz, erabiltzen zuten hemen bertan ziren baratzak eta belaietara pasatzeko. Erran bezala, 1850an errepide berria hemendik pasatu zuten, eta orduan Santiago karrika sortu zen. Santiago karrika geroztik izan da Elizondoko karrika nagusia. Komertzio gehienak karrika hontara ekarri zituzten, eta ez hori bakarrik baizik eta lehenauko etxeen karrika nagusiaren sarrera nagusiak onat pasatu zituzten. Beren lorategiekin eta beren eskailerarekin. Hemeretzigarren mende bukaeran eta 20. mende hasieran, hainbat barride, batez ere elizondarrak, Ameriketara joan ziren, eta Ameriketan ja ez funtzionario bezala, baizik eta ja dirua egitera indiano bezala, ez denak, baino bai batzuk, baztanera bueltatu ziren erabat aberastutak, eta unat bueltatu ondoren, etxe berriak eraiki zituzten. Kasu honetan, Elizondon, eraikin eder batzuk aurkitzen ditugu Santiago karrikan, gaur egun karrika nagusian, eta gainera eraikin hauek dira indianoen eraikinak. Estilo nahiko loretsua bezala, adorno pila batekin, baita palmonduekin, daukagu adibidez Paularena, Justenea edo kasu honetan Manuelarena. Arkupeak garai bateko merkatua zen, baina hemengo lekua, Arkupeak nahiko lekua estua denez, lekua txikia gelditu zen, eta plaza berri bat eraiki zuten, kasu honetan Baztan ibaiaren gainean. Hemen daukagu Abastos plaza, eta hau 20. mendean oraindik ere merkatu bezala funtzionatzen zuen. Gero, ja, denborarekin, merkatuen ohitura galdu zen, liburutegia jarri zuten, gaur berriz, gaur egun, merkatuen ohitura berriz ere berreskuratu da, baina kasu honetan ez da hemen ospatzen, baizik eta herriaren sarreran dagoen plaza berrian. Orain gaude, Elizondoko errotan, baina berez gaur egun errota, ez da errota, baizik eta da gasnategia. Hautsitxia gasnategia, hemen dugu Ramon Agirre gasnagilea. Egunon? Egunon. Orduan, hemen, nahiz eta garai batean hau errota izan, oraintxe zuk hemen gasnak egiten dituzu, ezta? Bai, hasi ginen orain 4 urte eta hemen jarretzen dugu. Ardi gasna gainera. Ardien egiten dugu, bai. Eta orduan, nahiz eta hemen Baztanen egiten diren gasnak ekartzen dute Idiazabal marka edo izena, berez izanen zen Baztango gasna. Bai, hola da. Ardi latxakin egiten dugu eta esnea gordina da, egozioarekoa. Eta gainera aukera daukagu baita hemen ikusteko nola egiten dituzun gasnak.
Bai, toki txikia da, baina moldatzen gara aukera guztieta. Eta zer moduz, hemen onditz eskatzen da, edo onditz naski, orain gaur egun Elizondora etortzen diren bisitariak, naski beti galdetzen dute alde batetik bai txokolatea, baita ere haragia, baina noski ere gasna. Bertako gasna frogatu nahi dute eta bertako gasna erosi nahi dute. Bai, hori ere hola da. Lehenago ere hola zen, zati famatu zen, hemengo gasna, asko iten zen, eta orain ere hola jarraitzen dugu. Eta orduan hemen, gasna egiteko modua, hau da, zuek daukazue baita ardiak ere baituzue, edo hartzainak zuzenean ikasten dute unatesnea? Esnea erosi iten dugu, gu biltzen dugu esnea, eta bilduta berehala iten dugu gasna. Gehienetan iten dugu bi egunetatik, egun baten bai eta bertzean ez. Eta gasna egiteko prozesua, gutxi gora bera, nola da? Esnea bildu, gero epeildu iten dugu, epeildu tarte hortan fermentoak ematen diegu, pixket ontzeko, gero gatzagi eman, gatzatu, beste ordu erdi bat edo hola, gero berriro berotu eta 16 gradu arte, eta gero ja zimitzetan sartu, prensa, eta gero ja gatzatu iten dugu. Eta gatzatu, eta gero idortu? Gero ondu iten dugu, hemen dugu kamarak, idortzeko bai. Garai batean, eta seguraskire gaur egun ere, hainbat baserrietan, pixka bat erabiltzen ziren, hori ez, olako tresna, artesau tresnak, oporrak aikua biltzeko, ardiak deizteko, gero oporran berriz horre pixka bat egosteko depeltzeko, malatxa nahasteko, zimitze molde bezala, eta gero baziren lehenako prensak, arrizkoak eta, azken finean, zuek hemen egiten duzuena, da iaia gauz bera. Bai, materiala aldatzen da, guk inosia olearekin egiten dugu, hola behartua gaude eta garbitze gero errazagoa da, eta hola egiten dugu. Eta gero gasna, uzten duzu idortzen edo ondotzen, eta zenbat denbora gutxi gora bera behar da hola? Gehienetan saltzen dugu 3 hilabetekin edo hola. Gutxienez behar du 2 hilabete, orain pixkat ere hor lasaitu dakute, denbora horrekin, segun analiziak esnea nolakoa den, igual saltzen aldugu lehenago ere. Baina, 2 hilabete normalen eskatzen dugu, eta gero hortik aintzin, 3-4 hilabetekin nola biltzen gara. Gasna zaharrak ere eskatzen dute, gaur egun? Tarteka, bada berezin bat, baina, bueno. Bai ez? Bai. Nik zautzen dut jendia, nire aitatxe debidez hola zen, ez? Berak ez zituen baite batre gasnak hola gazteak, baizik eta berak nahi zuen ja gasna gogorrak, zaharrak. Ardo edateko. Ardo edateko, oixe. Gainera hemen ez dagoaze bakarrik gasna baizik eta gero baita ere produktu ezberdinak egiten dituzu, ezta? Bai, igo postre egiten dugu zenderena, gatzurekin zenderen egiten dugu, gero enkarguz ere eta pixat egiten dugu baita eta ere gaztanberak. Gaztanberak. Eta gainera baita hemen dendan badaukazue baita bertako produktu ezberdinak. Bai, saiatzen gara hurbileko produktua saltzen, badugu gasnak, erdienak, behienak ere bai, jauntzenak ere bai, eta gero mermelada eta edariak eta bertakoak. Bai, zahardo eta Orduen, zuenan lan egiteko modue ez da bakarrik betiko lan modue edo baizik eta gainera baita ere saiatzen zatea bultzatzen ere bertako produktuak, pixka bat ere, hoize ez da, holako filosofia bat ez da? Bai, hor gaude pixka bat idei horrekin. Bertako nekazaritza, abeltzaintza eta iman gutiago eta janari gehiago. Bai ez? Ardi gasnaz gain, gainera, kurtzakegu hemen, nola baituzuen hemen gasna ezberdinak. Baituzue baita behi gasna eta adibidez? Bai, behi gasna badugu bi etxetakoak, urdazurikoak eta anizkoak. Ego hauntzenak baduguen bertakoak erratzukoak. Ego iparraldeko batzuk ere bai, ikatzen dugu makeatik eta ezpeletatik. Eta gero noski ere, baita gasnekin akonbainamendu egiteko produktuak, ez da, hemen uste ditut hemen giltxaurrak adibidez. Baita ere, bai, badugu giltxaur batzu. Sagardoa noski. Sagardoa ere bai, ardoak ere bai, ardoak hartzen dugu lizarra aldetik, ekologikoa dire. Eta gero, estia ere badu, bertako estia badu orain fama poliki hartua, eta jendeak eskatzen du. Gainera hoitxe ez, errandezakegu baita hemen egiten diren gasnak, berez gasna ekologikoak direla. Bueno, esaten alda bai, hola
Baina, bueno, historia hortaz ez dakit nola, legea nola den. Ba, mila esker, Ramon. Bueno, zuei. Frogatuko dugu pixka bat, zure gasna, eta jarraituko dugu. Bueno, nahi izan arte. Ba, mila esker. Hale, aio. Ba, gaurko saioak ez digu denbora eman herria guztia ikusteko, orduan hurrengo saioan jarraituko dugu baita hemen, Elizondon. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.